Gaur barruti aldetik etorri gara Gernikako zientzia eta teknologia tailerretara. Ikasleak egunerokotasuna pizkat apurtu eta aukeri izan dabe ezagutzeko teknologia barri batzuk eta hortik oso gustora. Estimen inguruan ikastetxeetan gurean partikularki egiten dira gauza asko. Orduan kasu honetan aukeri ematen dut ikasleari gauza asko denbora gitxian ikusteko. Normalian ebalaketa osoak izaten direna gauzak ikusteko eta geraztu egiten dira. Orduan denbora gutxian gauza asko egite horrek aukeri ematen dutze fresko dauken bitartean, ze guztien daken da zer ezaken gustaten ikusteko. Bermiotik etor gara gaur Gernikera, zientzia eta teknologiari buruzko tailer desberdinak egitzen eta oso ondo motibatuta eta parte hartzen ikusi dutez ikasleak. Gainera, tailer hauetan inguruko kooperatiba desberdinak egon direz eta beraiek holan ikasleek ikusi ahal izan dute zen lan desberdinak egiten dituzte. Orduan, ikasleentzat hau oso positiboa ikusi dut. Gaur etorri gara Astrara Gerniken antolatu dauden zientzia eta teknologia tailerrera. Mahai diferentietan egon gara, tailer desberdinek eitzen. Lehenengo tailerien etorriako Bilboko ingeniero batzuk. Gero bigarrenera gustot izan dela Robloxeko programazioa apurat ikusi gut dialogo bat zelan NPC-atena. Eta gero apurat itzizku hortxe mapa libre eta nahiko ondo egon da hirugarrena. Hirugarrena Maierreko bi etorriakuz azaltzen Maierren zeitzen da ben eta ondo egon da azkenien hemengo enpresa batek zelan lortu euen hainbeste lekutara zabaltzie ikusgarri zea. Eta azkenengo tailerra izen da kotxe bat izen da. Legozkoa. Motor bat, zentsore bat eta mando aukin deu. Eta horregaz futbolera jolastugu. Mando bat eukin deu eta horregaz altzan mobidu kotxe eta ondo pasegun partidotxu bat ondo hau beti. Niri egizan asko guztiazte eta pena bat, igual danak ikusti edo, egon garena nahiko ondo, posik. Egiz da ondo tortzen dela azkenin ikusti ze beste lan dauzen, ze beti gauz betiko lanatara edo zentreta eta ondo hau beste gauza batzuk, barrizek ikusti edo. Gaur hemen gaude Gernikan Busturialdeko zientzia eta teknologiaren egunean eta beste urtetan bezala oso pozik hemen egoteagatik. Ze hemen aukera dekogu erakusteko gaztei zer egiten dugun Maierren, zelako teknologiaren erabiltzen ditugun eta oso pozgarria da eta oso polita aukera hori, zuzenean haiekin hitz egiteko eta saltzeko gauzak. Proiektu oso polita da Maierrentzat eta hurrengo egunetan jarraituko dugu parte hartzen eta beti hobetzen. Eta ekintza honen bitartez STEAM arloa bultzatzen da gazteengan, hori da helburua printzipala. Espero dugu datorren urtean ere hemen egotea, ze ekintza mota hauek pozgarriak eta oso aberasgarriak dira denontzako. Eskerrik asko.